Bueno, ba, gaurko Aiaraldea gaurreko saioan, saio berezian, daukagu, bueno, ba, esoiko eta salbuespeneko egoera bizi duen Aiaraldear bat, gurekin daukagu Galder. Eta, bueno, ba, zure bizitzari eta zure egungo egoerari buruz mintzatuko gara, eta azteko, bueno, ba, atzera begira jarriko gara, ze askok jotzen zaitugu amurri hortzat, baina zuk berez, nolabait, hasi zara Urduñan, ezta? Azalduko diguzu zergatik, nola izan duen hori? Pelutxoa naiz bi herrietan. Ez, hor, bueno, Amurrion bizi izan naiz beti danik, baina bueno, bai txikitan, ba, bueno, familia, amaren familia Urduñakoa zen, ama, maizeko eta. Eta, ba, bueno, txikitatik aita lanean sartzen zen seiretan, goizeko seiretan, eta nire ama sartzen zen Laudion, aita, eta ama Urduñan lanean Eroskin, zortziretan. Orduan, ba, bueno, etxean auto bakarra zegoen, eta bueno, egiten genuena zen, goizean aitak eramaten gintuen Urduñara, gero bera lanera zi joan, eta gelditzen ginen lotan, bat arte hori eskolara joan aurretik, ba, mamaren etxean. Eta ikasi eta, bueno, ba, kuadrilla eta azkenan, ez, ba, igual Amurriera Zaraobera pasa arte, ba, bizitza Urduñan, eta Amurri ez nuen iaia ezagutzen, ez, azte bururen batean igual ateratzen ginela, baina oso gutxi, oso gutxi. Orduan, ba, hori, Urduñan pelutxo eta Amurrian ere pelutxo. Eta, bueno, berez, haurtzaroari buruz ari garela, politikak markatu du zure bizitza, gaur arte gutxienez, zera, politikak ze pisu izan zuen zure haurtzaroan, daukazu flasen bat, daukazu oroitzapenen bat, politikari lotuta haurtzaro horretan, edo? Ba, ber, nik uste politika bere gordintasunean edo bere formalismoan ez? Osea, ez du gurasoak ez dira, ba, mugimendu politiko edo sozialetan ibilitakoa, bueno, agian sozialetan ba, aspaldi edo sindikal gintzan agian, baina ez da politika gintza ezagutzen den bezala, ez, formala edo ez dugu bizi. Baina, bueno, bai, ez, ba, agian hartzen dituzten, zure esiketan hartzen dituzten erabakien erabaki batzuk, ez, ba, markatzen dutela nolabait, claro, orain ikusten duzula, ez? Ba, adibidez, Urduñako eskola publikoan ikastarena, ba, bueno, uste dut ni naizenaren zati handi bat azkenean ba hori izan dela, ez? Bertan bizitakoa, bertan transmititutako baloreak, sentipenak eta bueno, uste dut hortik datorrela naizenaren parte handi bat. Orduan ba, holako erabaki txiki horiek ere politika dira, ez? Ba, joan bidalean dintuten monjinetara edo ez dakizeltara, edo baina ez zuten egin, ez? Orduan, ba, bueno, zentzu horretan, ba, txikitan ez duz ikusten, baina, bueno, orain ikusten dituzu erabaki edo mugimendu batzuk, ez? Esiketari dagokionez, ba, gurasoen partetik, ba, asko eskertzen dudala horregatik, ez? Ba, horrela hasi eta ezin naizelako. Eta berehala oso gazte, hasi zinen militatzen, nola sartu zinen politikaren munduan? Oso txikitatik gogoratzen dut Urduñako gaztetxea, ez? Amamaren etxe ondoan zegoen, merkatu zaharra, eta, ba, bueno, bai oroitzen dudala, ez? Ba, futbolinean jolastera joatea, eta, ba, bueno, pues ikusten zenuen ja gaztetxea beste roi bat, beste, ez? Transmititzen zen hor airean beste sentsazio bat, ez? Baina, bueno, igual militatzen edo ez, lan politikoari ekitearen orduan, bai kokatzen duela gehiago Amurrion, ez? Eta batez ere, ba, Zaraobe institutuaren bueltan, eta ba, bueno, urte horien bueltan, ez, hirugarren mailan edo, ba, bueno, pues, nola hasi ginen gazte asamblearen sorrerarekin, ba, ikasle abertzaleak militatzen eskolan, eta bueno, hortik pizka bat kokatzen dut, ba hasiera hori, ez? Ba bueno, pues ikusi nuenagatik Urduñan, ba nire anaia ere, ez? Ibilia izan zelako ikasle abertzaleako ba talde horretan Amurrion eta bueno, pues azkenan ikusita, ez? Eta pizka bat zu hor kokatuta ere, ba sartzen zara saltzen azkenean. Eta saltza horretan sartuta, osagai nahiko mikatza borobatu zenuen, dastatu zenuen bere ala, ez?
naiz eta adin txikikoa izan, berehala izan zenuen talka errepresioarekin eta errepresio ez ofizialarekin gainera, ez? Baizik eta bueno, apur bat estereotipikoa den, kontrol batean, eta suposatzen dut horrek eraginen bat izango zuela zure bizitzan, ez? Bai, bueno, hor lehen, bai, ba, esan zenuen bezala, esan duzun bezala, ez? Ba, igual urte horretan edo, bueno, pues, ez dakit, amairu urterekin edo zer ingen gazta asanbladan, amairu amala, o ikasla bertxaleak, eta hori egoratzen dut, izan zela 2008an, ba, nituela amabost urte, uste dut, amabost urte amasei egiteko urte horretan. Ba, bai, bagindua zen, ba, uste dut, bai, txosna txanda bat egitera Gasteizera, jaiak zirela eta, eta, ba, bueno, bindua zen bost lagun, kotxean, eta hor altu ben, ba, esan genuen gauean, Guardia Zibilaren kontrola, ba, bueno, bere garai horretako kontrola, ez? Ba, bueno, pues, armekin, goraino, eta bueno, pues, tentsio oso handia, eta bueno, pues, violentzia puntu oso handia ere, ez? Beraien partetik. Hor gogoratzen dut, ba, bueno, motxilak miatu zituztenean, eta, ba, da, bueno, topatu zutela, ba, segi gaztantolakundeko ba, boleto batzuk, eta bueno, horren arira, ba, bueno, mendira eraman ninduten, ezakitzen bat Guardia Zibilekin inguratuta, eta ba, bueno, bi ordu egon ginen, ez, ba, galdeketak egiten, gero, ba, bueno, hor saiatu izan zirena, izan zen nik uste, ba, bueno, zuain gaztin zan da, ez, eta hartutako ibilbidea hartuta, ba, hor beraiek esatea, bueno, hemendik ibilbide honetatik, hau izango duzu, jakiteko, ez, oza, markatzeko eta jakiteko, eta beldurra sartzeko, ba, edozein momentutan zerbait egin nahi baldin baduzu, edo zure ekarpena egin nahi baldin baduzu, ez, edozein mugimendutan, ba, bera, zu jakiteko, zure barruan, ba, bueno, zer egon daiteken, ez. Horri gehituta, ba, bueno, ze garai ziren eta entzuten zenuena ere, ba, ba, tortura kasuak, erailketak eta gerra zikina eta bar, ez? Orduan, ba, bueno, ba, hor egon ginen bi ordu, nire kasua, ba, bueno, esan dezaket oso hor geratu zela, ez? Eta zela, ez? Ez dakit ze historia izan, baina, bueno, bai, amabost urterekin, edo amabost urteko gazte bati, ez, errekara botatzen saiatzea, pistola buruan jarri, ez, hor lurrera bota, ez dakizen bagore zibil artean, ez, ba, hori egiten baldin badut amabost urteko gazte batekin, ez, ba, bueno, pentsatzekoa da, ba, abertzera egiten duten komisaldegietan, inorke ikusten ez dituztenean, eta bar, ez, ba, tortura edo, zalantzan jartzen duten guzti horiei, ba, galdera polita da, ega zer uste duten. Bai, eta bueno, aipatzen duzu garai hori, 2008, urrengo urteak, bereziki gazte militantzian urte oso latzak izan ziren, ez? Aipatutako giro hori sarekadak, atxiloketak, legezkanpoko egoera. Zer etortzen zaizu burura garai horri buruz? Norbaitek galdetzen dizunean horren inguruan, ze pizten da zure barruan? Ba, bueno, denetarik, pizka bat, ez? Ba, gauza oso onak eta gauza oso txarrak ere, ez? Ba, oso honen artean, ba, jo, nio goratzen dut, ez? Ba, eskualdean garai horietan, kriston, ez, gazte mugimendua zegoen, edo, bueno, edo behintzat ala bizitzen genuen, ez, gero, ba, bueno, bakoitzak eukiko du bere, ez, bere relatoa. Baina, bueno, eskualdeko gazteak oso batuta geunden, gaztetxe eta gazte asanbladen mugimendua oso potentea zen, ba, bueno, mugimendu sozial ezberdinak ere kriston indarra zuten, ez, ba, izan altzena, ba, ikasle mugimendua, edo atxetearen aurkako borroka, edo ez, ba, etxe bizitzaren inguruko borroka, eta bar. Eta bueno, ba, pixka bat sentimendu horrek ere, ba, eragiten dit, ez, ba, ba, bueno, postasun edo ilusio puntu hori, ez, de, ba, bueno, nola izan ginen kapasak, ez, guztiok, ba, bueno, garai horien aurrean ere, ba, ba, bueno, gure lana egiteko eta oztopo guzti horien gainetik, ez?
txarra, ba, bueno, momentu oso txarrak ere egon ziren, ez? Ba, ba, lagunak atxilotzen zituztenean, ba, ezagutzen zenituenean tortura kasu ezberdinak, eta bueno, egunerokotasunean militantzian ba, bizitzen zenituen egoerak, ez? Ba, gaur eguna pentsatzen jarrita, ba, ostia, normalizatuta genituen agian, ez? Baina bueno, ez dira batere normalak eta oso bortitzak dira, ez? Batez ere, ba, gaztea zarenean eta bueno, ba, beste pertsepzio bat ere duzunean. Ba, gogoratzen dut, adibidez, ez? Ba, nola ateratzen zinen etxeti, ba, joaten zien bilera batetara, eta bueno, pues, zure kotxearen atxeti, beste bi kotxe, jarraika, ba, kontrol oso arraroak, beste kontrol batean, ez? Adibidez, zipaion beste kontrol batean gogoratzen dut ADN-ak enduziatela, ileak enduziatela, ba, bueno, dena zen oso violentoa, ere ez, agian gurpil horretan zaudenean ez duzu nabaritzen, baina, bueno, orain agian beste perspektibatik begiratuta, ez, ba, bueno, ez gaudela gurpil zoro horretan behintzat, ba, bueno, ez da normala, ez, ez da normala eta ez da izan beharko litzatekena edo bueno, pues hitz egiten denean, ez? Pues bueno, erazpen askatasuna, demokrazia edo holako estatu batean bizi garela, ba bueno, argi dago ezetz, ez? Agian orain aldatu dira metodoak, baina bueno, fondoa berdina izaten jarraitzen du, ez? Isunak horregatik diot, ez? Dut kokatzen dut, ez? Gogorrak zirela garai hoiek, baina bueno, zentsu batean, beste zentsu batean, ez? Agian orain ba, bueno, oso gogorrak dira ere bai, ez? Guk ez genuen bizi izan hain krudelki, igual adinagatik edo dena delakoagatik, baina ba, olako krisi garai bat, olako autoritarismo garai bat. Zak, ituzte dut, gaur egun adibidez, mugimendu sozialetan ibiltzea oso zaila dela. Bai, dagoen despolitizazioagatik, edo despolitizazio intentsioagatik edo asimilazio intentsioagatik, bueno, nola joan den garatzen ere kontrol sozialaren ba, mekanismoa, ez? Ba, bueno, uste dute orain ere garai oso gogorrak direla, ez? Ba, ezberdinak, baina gogorrak. Baina bueno, besteak zeukana zen, ba bueno, violentzia adierazpen ba gordinago bat agian, ez? Eta gero hemen, nolabait egiturazko errepresio eta bortizkeria bat zegoen, ba, adibidez, aipatu duzu ez, gogoratzen dut, garai horretako gazte mugimenduaren pizti beltza nolabait zela, gaur egungo barne ministroa, edo, bueno, sozialisten ministroa, Carmen Marlaska, baina gero Amurrion bertan ere, izan dituzue zuen egoera bereziak edo nolabait errepresioa tal bereziak oso tokikoak izan direnak eta adibidez zu atxilotua izan baino lehen igaro zara jadanik zera epaitegi nazionaletik, ezta? Ez dakit nola txertatzen duzun gauza bat bestearen barruan edo nola egiten duzun hori. Argi dago, ez? Ba, zu militantzia, oza, zure militantziaren parte bat hori da, ez? Eukiko dituen ondorioak, eta badakizu non zauden, eta badakizu ba, bueno, edo zein momentutan, tokatuko zaizula zuri, edo ez, baina, bueno, aukera badituzula behintzat, ez? Eta bai, ba, Auzitegi Nazionalean, ba, azkenengo atxiloketarekin laugarren aldia da, egon naizela, ez? Ba, bueno, bai ere egon naiz beste paiketa batzuetan Gasteizen, edo Amurrion, edo... Baina, bueno, agian, ba, bai, Madri erasoa zenean ezberdina da, ez? Aldatzen da, asko aldatzen da. Badakigu nortzu gabe nor, epaitegiaren, bueno, beste historia bat da, ez? Ja, bertara soa zenean, badago dena idatxita, eta badago dena, ez? Finikitatuta esango genuke. Orduan ba bueno, ezberdina eta bai egia da, pues Amurrion bizi izan ditugula ba bueno, kasu pila bat ezberdinak eta bueno, pues
ba horrek markatzen duela be bai, ez, ba mugimenduaren egunerokotasuna eta markatzen duela be bai, ba aur, ba etorkizun batetara ba bueno, baldintzagarria izan daitekeela, ez, eta horretarako egiten dute, ez, argi dago. Orduan, ba, bueno, eske ez dakit ezta lehen esan dizut ere, ez dut ezta gogoratzen zenbat kasu egon diren azkenengo hamarkadan, ez? Ba, Alfredo, bueno, herriarenakeko epaiketatik, pasata ba, Baskalek sortu zuen beste epaiketa horretara, Gaztetxearen epaiketa, bueno, nik ez, ba, hori, pues ez dakit, 6-7 epaiketa izan ditut, ba, bueno, horrelakoa izan da azken hamarkada, eta bai, pues, baldintzagarria da. Osa, argi dago, ba, bueno, igual ikusten duzu urruntasun batetik, eta ba, bueno, askotan eman dezaken sentsazioa da, horren aurrean, ez, komunitatea batzen dela, eta komunitateak kriston indarra egiten duela. Eta horrela da, momentu horretan, ez, baina gila da ere, komunitateari, ba, errepresio dinamika horrek, ba, bueno, desgaste bat ere eragiten diola, hori argi da. Eta gero lehen, aipatu duzu, garai latxak, 2008, bueno, nolabait, eta ere, aipatu duzu, naturalizatuta zegoela gazte militanteen artean, bueno, ba, nolabaiteko faktura militatzeagatik, ez? Nola barneratu zenuen zuk, azkenean, espetxeratze eta tortura aukera horiek izatea Sorbaldan, hain gaztea izanik. Eta, bueno, hain azkar, ez? Ez da kontu bat zure bizitzaren erdian erabakitzen duzuna, baizik eta berehala hori daukazu mai gainean. Adinak eragiten du, ez? Ba, gaztea goazarenean, ba, kristo energia duzu, eta ba, bueno, daukasun sentsazioa da, gai zarela eta kapazarela, ba, edo zer gainditzeko, ez? Ba, hori da gazteria eta hori da, ez? Ba, sentsazio hori. Eta bueno, bestalde batetik ere, ba, bueno, gaztetatik horrelako injustiziak, ez? Bizitzen dituzunean edo ikusten dituzunean zure inguruan, ez? Gauza simple baten aurrean, ez? Nola herri honek, ba, bere etorkizuna erabaki nahi duen, eta horren aurrean zer motatako zigorrak jasotzen dituen ba horren alde egiten duenak, ez? Ba, zure inguruak, zure herriak eta bueno, azken finean hori, ez? Zure herriak. Hori ikusita ba, bueno, eta gure herriaren aurka egin dituzten basakeri hoien aurrean ba, zure konbentzimendua indartsua, ba, bueno, erabaki hori hartzen duzula. Ba, bueno, ni ari naiz, uste dut ari naizela zuzen egiten, edo bide zuzenean nagoela, ez? Balore justu batzuekin, eta ba, bueno, nire herrian hobeto bizitzeko eta aske izateko, ba, ari naizela lanean, eta bueno, horrek zigorra merezi badu, ba, bueno, beraien ustez merezi badu, mereziko du. Baina guk aurre egingo diogu guzti horri, oza, guk bestela ez ginen hemen egongo, ez? Ba, ez gu, ez aurrekoak, ez, ba, bueno, da borrokak daukana, ez? Eta ba, iraultza daukana hori da, ba, beti eukiko dituela ondorioak, eta ba, bueno, bertan parte hartzen duzunean, ba, bueno, kontziente izan behar zara, aurrean daukasun etxaiak, ba, tresna ezberdinak dituela eta tresna horiek erabiliko dituela, ez? Ba, mantentzeko dagoen ordena edo dagoen sistema eraikia, ez? Eta bide horretatik, heltzen gara, atxiloketara. Nola gogoratzen duzu atxiloketa hori? Gainera, esen eman justo urte latzenetan, ez? Baizik eta teorian hori guztia gaindituta. Bai, ba, bueno, esaten duzuna, ez? Ba, ez dakizan bat urte eta gero, ez? Barreratuta, edozein momentutan, ez? Ba, gertatu alzaizula edozein, ez? Horrelako, ba, zigor edo dena delakoa.
Ba, egia da, justo momentu horretan, ba, bueno, ez geneukala inbarneratuta, ba, bueno, lako zerbait gertatu alzela. Ez eukizuen ondorioengatik, baizik eta, bueno, ere bai, baina batez ere moduengatik, ez? Nola izan zen atxiloketa eta ze momentutan eta bueno, ze helbururekin be bai, ez? Egia esan harrapatu gintuen, ba, ba bueno, oza, etxean, lasa, ilotan, oza, ez? Ba, agian beste gare batzuetan, pues beste alerta batzuekin zeuden, ez? Etxean gauetan, baina oza, oso lasa geunden, etxean geunden, eta goratzen duena da, ba, kriston violentziarekin sartu zirela etxera, ez? Horren ikuste dut ere, ba, bueno, urte asko pasa izan zirela, ez? Horren aurre, bueno, atxiloketa aurretik ez genuela ikusten, ez? Kale borrokaren aurkako lako operazio bat, ba, bueno, urte batzuk pasa ziren. Bueno, duela, ez, ba, horren aurretik urte batzuk pasa zirela, ba, hori zipaiok ez zutela olako dispositibo edo dena alako ba montatzen, edo operazioa. Ba, bueno, ni gogoratzen dudana da, hori lotan nengoela, justo delikan genuen, bueno, nita beste pertsona bat, etxean, lot, bizitzen. Eta bueno, bera ba, pizkaldena galtzatzen zen, gogoratzen dut gainera, aurreko egunean, ba, bueno, egon ginela, ez, beti erretzen genuen zigarro bat, eora joan aurretik, lehioan, eta justo hitz egiten egon ginela, ez, jo, ba, uste, zerbait arraro ikusi dut, baina ez dakit, baina, ez, agian beste urte batzuetan, ja hori ikusita, ez daukazu, ez, zalantzarik. Ba, bueno, oso arraro izan zen, eta ba, hor geratu zen, eta bueno, ba, hori, ordu batzuetara, ez, ba, montatu zuten guztia. Ni lotan nengoen, esan bezala, eta bueno, Aitor dutxan zegoen, ba, lehenago esnatzen zelako, eta ni esnatu nintzen bere oiuen gatik, ez? Ba, entzuten dituen oiuak, jaba, eta zi, hosti, ba, esnatu, etxe guztia, ez, ba, pirulo urdinak, kriston zarata, kriston kolpea katean, ba, ez nuen ezer ulertzen, ez? Lehenengo segunduan, klaro, bigarrenea ja ulertu genuen, ez? Eta hori, nik horrik hasi nintzen, ba, Aitorren gana, atera zitzaidan hori izan zen, ez? Uste nuen zerbait gertatzen ari zitzaiola, bueno, zerbait egiten ari ziotela, ba, bera ere espetxean egondakoa zelako, eta bueno, pues, ba, uste nuen, ez genekien, ez, noren aurkako operazioa zen. Eta gainera, ba, hori, gero farre batzuk botatzen esaten genuen, ez? Ba, hori, ateirek izutenean, jarri gintuzten hor pasilloan, ez? Ba, puntitos laser, biak, horrela, eta momentu batean begiratu ginen, ez? Horrela, ez genuen ikusten, ez? Guardia zibila zela, edo ez genekien ez da notxu ziren. Zeukaten horrelako eskudo beltz bat, antibalas, eta esen ezer ikusten. Eta begiratu ginen eta esan genuen, zer da, zuretzako edo niretzako, ez? Eta, bueno, hori anekdota. Eta bueno, goratzen duena hori momentu horretatik, ba, nire izena oiukatu zuten, lurrera botatzeko, eta, bueno, ez nintzen konturatu nola egin nuen, baina ja, sukaldean nengoen beste gela batean lurrean botata, bueno, sartu ziren hauek berrosiak, ez? Direla operazio berezietako pertsonaia hauek. Eta bueno, ba, kriston violentziarekin gogoratzen dut, badena botatzen zuten lurrera, osea, zure etxera sartzen dira, ez, eta jatzen dizutan kasgora, ez zerbaiten bila, baizik, eta zu milatzeko asmo horrekin, osea, inolako beharri gabe, ez, ba, olako apal batean, zure argazki guztiak, ez, pum, lurrera. Ba, bueno, ba, hori, eta gero, ba, bueno, pues, hormen kontrakistat, ez dakiz, apurtu zituzten lehioak, teiatuko lehioak, ba, uste zuten ere, ba, Elisako planoetan, agertzen zen etxe horrek zeukala, ba, irte, sarrera bat Elisara zuzenean, baina, karo, obra egin zuten, eta plano zaharrak zituzten, Segastizko bispatuak pasazizkion planoak zipaioi, eta zituzten plano zaharrak, ordan egon ziren, ba, ez dakiz zenbat denbora, ostiak ematen pareta baten kontra, uste zutelako, ba, hor zerbait egongo zela, ez? Eta nik tapatu nuela hori. Ordan, ba, bueno, kriston violentzia eta bueno, ba, oso jarrera bortitza eta bueno, pues, ostikadak, eta, bueno, pues,
garai esain, bueno, zahar horietako, ez, entzundakoak. Eta horren ondoren, ba, bueno, goratzen dute abokatua etortzeko aukera izan zuela, denbora manziola. Ze, bueno, registro eta dena egin zuten, ba, bueno, pues, betiko moduan, ez? Goratzen dute sartu zenean sekretario judizial edo esto judizial, ez? Sartu behar dela prinsipioz ba, operazioa egiten den momentuan, ba, ez dakite ordu betera edo ordu erdira aldu zela, ez? Eta goratxe dute esan niola, uste dute pizkat berandu beltzen zarela, ez? Ah, ja, lo que me han dejado, lo que me han dejado. Orduan, karo, bera sartu zenerako nik esan nion, bueno, pues, ikusten duzu nola dagoen etxea, eta orain bera sartu bat dute zerbait zer, ez? Baina, bueno, hori da, txarakerian. Eta, bueno, pues, bertati gogoratzen duan izan zen hori, abokatuarekin bai nize laudioko alkatea, alkate berria. Ba, etorri zen, nirekin egon zen, ba, justa registroa maieran, eta bueno, pues hor montatu zutenagatik, zegoen desplegagatik eta akusazioengatik, ba gogoratzen dut esan nion lase espetxera, ez? Eta esan zian, ba, segurante. Eta hortik ba bueno, lakuara, hor pasa genuen egun bat, bueno, egun hori eta aurrengoa eta gero ja Madrid era zuzenean joan ginen. Eta gero hor Madrien, ba gogoratzen duan izan zen, hori, lagun osoa hor auzitegi nazionalean, kalabozoetan eta bueno, behin deklaratu genuenean, gau partean ja, ba bueno, abokatuak esan zigun, ba Soto del Realera eramango dituztela. Eta bueno, ba momentu horretan bai, es, ba bueno, abokatuari izan genion bio, ba bueno, ingurukoei eta, es, baito dugun jendeari ba esateko ondo gaudela eta lase gaudela eta bueno, han ara joan ginen gaua pasatzera ja, lehen gaua pasatzera. Eta heltzen zara espetxera. Espetxea izan zen urte luzez, bueno, bain bat militanteren balizko etorkizuna, baina gauza bat da pentsatzea hor bukatu dezakezula, eta beste gauza bat da espetxean egotea. Zer da, nola da, nola bizi izan zenuen espetxea? A ber, egia da, ni bizi izan dudana ez dela zer, ez? Osa, egon ginen sei hilabete, orduan nik ezin dut egin espetxearen inguruko ba, bueno, batez ere uki aldituen ondorioak edo ez, daukan eraginaren inguruan ezin dut ez ere esan. Esan dezakedana, bizi izan nuena, bagian momentu edo tarte horretan ez, ba, ez duzu espero, ez? Azkenan da guztia bezala, egon arte ez dakizu, ez? Ez duzu sinesten, ba nola den kontua. Agora txamut heldu ginenean, ba kristo, ez? Arrotxa zen dena eta giroa zen oso, ez? Oso gaiztoa, gainera Soto del Real, ez? Ez dela espetxe bat, kriston trantzitoa daukana, kriston mugimendua daukana, ez? Azkenean, pues, bueno, jendea sartzen da, ateratzen da, ez da beste espetxe bat agian, ez? Ba, zigorra betetxera joaten zarena eta, entre comillas, lasaiagoa izan daitekena, ez? Ba, kriston mugimendua zegoen. Eta, ba, bueno, hor egin zigun harrera, preso batek, ez? Daukat, bueno, preso batzuek daukate dituzte funtzio batzuk, ez? Espetxean, edo eta guri harrera egin ziguna, goratzen dut, ba, bueno, justa Aitor eta biok gelditu ginela horrela bizka bat esto, ez? Ba, bueno, pues, tipoa esbastikekin, ba, bueno, zen neonazi bat, ez, tipoa. Eta ja hor, ba, bueno, hor esan den, hostia, cuidadito non gauden, ez? Ez dela broma. Eta, bueno, egia esan, ba, giroa eta harreman txeko modua oso, ez, asko neurtu bat zenuela, eta oso, ba, bueno, arrotxa eta inkluso violentoa izan daitekela, baina, bueno, egia da ere, ba, kenduta pare bat edo hiru momentu puntual, ez genuela arazo handiegirik izan. Ba, bueno, egia da ere, bueno, isolamendura eraman gintuztela zuzenean, ez? Eta hori ere, nahiko arraroa izan zen, ba, bueno, batez ere kale borrokagatik eta agian joan diren kideak beti egon izan direlako bigarren graduan edo dena delakoa, baina
Baina, bueno, ez dakit, ba, bueno, Zipaiok egindako informearen arabera, ba, bueno, gu eta arekin lotzen gintuzten, zulo hori bebai, orduan, ba, bueno, zuzenean, nik uste dut zalantza, edozein zalantzaren aurrean, esan zutela, bueno, sartu hor, zulo horretan, eta ikusiko dugu geroago zer egiten dugun, eh? Eta, ba, bueno, hor goratzen dut, ba, lehenengo egunak ba, oso arraroak eta egia da ba, oso gogorrak izan zirela, ez? Hor sartzen zara, isolamendura, daukazu, bueno, ez geneukan ezer gainean, baina gainean ba, sartu ginenean, eman ziguten ba, sardezka bat, goiara bat, dalontxi bat, ba, isolamendura zoazenean denak entzen dizute, orduan ez geneukan ez da hori. Eta bueno, ez da arroparik, ez ezer, orduan ba, lehenengo egunak oso gogorrak, eta gainera gogoratzen dut, ba, bueno, isolamenduko ziega horiek ere direla oso zikinak, daudela hori, kukaratxas beteta, odoles beteta, oza, da, kriston, oza, kriston toki, kriston zuloa, ez? Oza, kriston zuloa, egia da. Eta gogoratzen saltu genintzenean, aldatu zidaten, egun horretan bertan aldatu zidaten ziegaz, komuna kriston salata egiten zuen, dena odolez beteta zegoen, ez neukan izararik, ez neukan almohadarik, oza, izan zen roio momentu batean, ez, ba, gauza pila bat batera, eta azkenean zuere azaretzen zara, ez, eta bueno, pues, hor egon ginen ostia batzuk ematen ateetan, ez dakiz, eta bueno, azkenean aldatu ninduten, esto. Eta hori izan zen, lehenengo hilabete hori izan zen, ba hori, isolamenduan, hor ateratzen zarela, gogoratzen biedo hiru ordu ateratzen zara egunean, bueno, segun eguna ere, beraiek erabakitzen dute, zenbat ateratzen zaren eta noiz. Orduan, karo, ez dakizu goizean aterako zaren, arratsaldean, ordu bat, bi ordu, hiru ordu, ez dakizu, ez? Baina, bueno, baina gila da ere, ba, bueno, kointxitu izan genuela ba, beste euskaldun batzuekin, ba, momentu oso puntualetan eta egun gutxi batzuk, baina bueno, hor ere kriston erlazioa egiten duzula jendearekin eta kriston naiz eta arraroa irudituko zaizuen agian, baina kriston oroitzapen onak ditut ere, ba, tarte horretakoak, ez? Eta gero ba bueno, horti guzti aldatu zen ja, ba isolamendutik atera gintuztenean, ba, beste kartzela bat zen, ez? Ja, osea, ba, genituen gure etxeko izarak, arropa, janaria, ba, bueno, naiz eta ba, ekonomatan hor zegoena, ba, oso murritza zen, ba, bueno, behintzat hori zen euken, ez? Isolamenduan, ba, bueno, gauza oso gutxi dituzu, eta inkluso jateko ere oso gutxi, hotz heltzen da bazka, janaria, bueno, ja, hortik ateratxerakoan ba, oso ezberdina izan zen. Eta gero ja darokara bidali gintuztenean, bueno, Baldemorotik pasa ginen, pasa nintzen ni aste bete, Aitor lehenago. Eta bueno, darokara heldu ginenean, ba darokako segurtasunekoak ere esan zian, ez? Claro, ni heldu nintzenean Aitor bazegoen ja han. Eta claro, entonces Soto el Realeko txip horretatik, ez? Hostia, de violentzia, de ba, bueno, distantzia hori mantentxarena, ez? Eta goratxe dut esan niola, me vas a poner con Aitor? Eta esan zian, tranquilo, aquí no somos tan hijos de puta como en Soto del Real. Osa, bera hori segurtasuneko tipuak, ez? Eta gero darokan, ba, bueno, da izan genituen, ba, bueno, anekdota puntualak, baina bueno, oso lasaia da kartzela hori, eta gainera janaria ere, ba, bueno, pues, Alfredo esango du agian ez etxe, zitzaiola gustatu. Baina, bueno, gueldu ginenean, ba, ostia, jaten genuen bero, eta... Pues... Bueno, claro, langa hor jarrita. Claro, gure txako zen campamento rico. Bueno, eta dena den, espetxean sartu baino lehen, lehen aipatu ditugu Amurrion gertatutako zenbat atal represibo, eta zenbait kontu arraroren artean, egon zen zuri oso hurbil egokitu zaizun, bueno, gertakaria, izan zela familia baten tiroketa, ez? Familia baten etxea tirokatu zuten, eta, bueno, aritik tiraka ikusi da hor bat zegoela, edo iradokitzen da, nola baiteko motivazio politikoa horren, bueno, gertakari latz eta larri horren atzean, ez da? Zekin nola luzitzaizun hori. Bai, ba, bueno, ba,
kriston tentsioarekin bizi izan genuen ere, ez? Ba, egoratzen dut mailarekin nengoela eta ama, bere amak dituzu bet deitu ziola, ba hori esan ez etxera joateko, gertatu zela, ba bueno, gauza larri bat eta bueno, mai joan zen, ez nintzen joan, ze bueno, ez genekin oso ondo zer zen eta bueno, ba goratzen mai deitu zuela, ez, etxera heldu zenean eta esan zidala, ba hori, ez, tiro egin zutela etxean eta tiro etxean, ke hostia, como tiro etxean eta ba, eta hori, esan zidala, no, enfrente el puto madero, enfrente, sabes ser. Eta bai, ba argi dago, ez, tipoa da, bueno, gero ikusi da, ez, ba etxean zeukan Arsenala eta ba bueno, pues agian norbait pentsatu dezake, ba, kasualitatea izan daitekela, edo, ba, bueno, hori beraientzako usten dut. Baina, bueno, argi dago, ez, ba, nola ze motivaziorekin izan zen, ez da kasualitatea ez da, ez, garai horretan izan zela boxen gorakada, ez, edo puste hori, bueno, ba, argi dago, ez, otaka bai horrei, oza, ez dago zalantzarik. Egia da, ba, bueno, gogorra izan zela, batez ere, ba, bueno, edo nik daukadan hori itxapena da, ba, hori, ez, gurasoen aurpegi horiek, eta ba, giro hori, ez, nola, ba, bueno, ez dakit bala pasazen, ez dakit aitaren, ez dakit zenbat zentimetrotara, ez, ba, gertatuan izan zela dozer gauza, vamos, esen gertatu, hor geratu zen, baina, bueno, eta batez ere amurru hori, ez, de, ostia, berai guaz egiten lehen momentutik, eta zipai hori, ez, bertaratu zirenean, esaten zieten, ostia, eske ikusi dugu tipoa da polizia nazional hoia, eske bera izan da, bera, ez, euki alditu arma horiek ere. Eta bueno, amorru hori, de, beraiek nola erantzuten zuten, ez, de, ah, bueno, si, ja, bueno, pum, pan, ostia, ikusten dugu nola beste egoera batzuetan, ez dute pentsatzen, ez. Bai, aldrebes izan balitz. Claro, aldrebes izan balitz, ba, bueno, ba, argi dago, ez, ematen, ba, etxeari buelta ematen diote, vamos, zuen teratu baino lehen. Baina nola, ez dakite, urrengo egunera arte zirela, ez, bere etxera sartu. Eta urrengo egunean aurkitu zuten guzti hori. Ez dakit zer eukiko zuen egun horretan bertan, ez? Orduan, ba, bueno, amorru hori eta, ba, bueno, egia da, sentimendu hori ere, ba, aukala barruan, batez ere ikustean, ez, ba, nola bizi izan zuten hor etxean, ez? Kartzelatik atera zinen, baldintzapeko askatasunean, eta atera ostean, igaro zara hainbat fasetatik, izan duzu epaiketa, izan duzu legitea, orain gaude limbo batean, nola bizitzen da hori guztia, ze nolakoa izan da itxarotzeko prozesu hori guztia, eta nola eragiten dizu zure bizitzan. Ba, bueno, da zigor ekstra bat, ez? Ez dena inon agertzen, baina zigorra dena, ez? Karo, zuk egin du gure burua, errealitate edo estenatoki ezberdinetara, ja, honekin hirugarren aldia, ez? Lau urte hauetan. Lehenengoa, ateratzen zarenean, ba, zaude, ez? Ba, bueno, epaiketan hori ze iritsiko zai, estenatoki horretan, ez? Ba, urduritasunarekin, gainera, ba, bueno, eskaera sortxe urtetakoa zen, ba, bueno, oza, ba, bueno, zaude puntu horrekin, ez, urduritasun puntu horrekin. Gero, epaiketara joan ginen, ez, ba, bueno, motxilarekin ere joan ginen, ez genekien, ba, edo zer gauza ikusi dugu, ez, Auzitegi Nazionalean. Orduan, ba, bueno, motxilarekin ere joan ginen, hortik atera ginen, eta, bueno, hor gelditu ginen, sententziaren zai. Bigarren parte hori, sententziaren zai, garo, ez genekien, sententzia iritsiko zen, zuzenean poliziak, emango zigula,
edo abokatuak esango zigula eta esen zer gertatuko, edo amaren eguneko epea emango ziguten kartzelara sartzeko, edo ezebez, ez genekien ezer. Eta azkenean, ba, bueno, enteratu ni siesta botatzen nengoen. Eta Aitorrek deitu zidan, eta esan zidan hori, eta zentera, edo, zer gertatu da. Atera dela, bazakit, medioetan, atera zen. Osa, abokatuak ezekien, guk ez genekien, eta atera zen medioetan, ez? Eta ba hori, ostia, ba, lehio guztietara begira, ze, gara, lau urteko kondena zen, orduan barrura joan behar ginen, eta, gara, ez genekien, etorriko ziren gure bila, epe bat emango ziguten, elegitea aurkeztu algenuen edo ez, orduan, ba, bueno, ba, urduritasun horrekin ere. Gero, behin argitu genuenean, abokatuekin eta, bos, handik ordu batera edo, ba, bueno, jala saitu hori hartu genuen, ba, esan eukalako atxilotxe agindurik. Orduan, ba, bueno, puntu horretatik lasai, baina hori, elegitea prestatzen hasi ginen. Elegitea sartu eta hurrengo etapa izan zen hori, ez? Elegitea itxarotera, ba, bigarren sententzia izango baliz bezala, ez? Berriro fase hori, ez? Eta bueno, pues, kalkulo batzuk egin ziren, ez? Normalean ematen diren tempusak edo tarteak eta bueno, pues duela urte bete ja, ez? Hautsi ditugula denbora kalkulo horiek, ez? Orduan claro, pues duela urte bete edo ja esan genuen, ez? Gure artean ere hitz egiten, ba claro, baldintzatzen du zure egunerokotasuna agian ez hainbeste, baina zure bizitza bai, ez? Ba, zin zara, Estatu Espainiarretik atera, astero joan behar zara, sinatxera, epaitegira. Claro, gelditzen baldin bazaitu uste dozin tokitan, beti izango zara, ez? Egongo dena hor, ba, minimo ordu tapiko gehiago, seguro, ez? Eta gero, ba, bueno, zure militantziaren egunerokotasunean bebai, ba, daukazu ardura extra hori de, ostia, pues, harrapatzen zaituzte pikete batean, ekimen batean, mani batean, edo ez dakizer batean, eta zuzenean baldintzapeko askatasun hori hausten duzu eta espetxera zoaz. Inolako tramiterik gabe, orduan daukazu ardura extra hori ere bai. Ze, karo, argi daukaguna da hori, ez? Osa, guk dugu daukagun zigorra edo dena alakoa, baina militantzia jarraituko dugu gure militantziarekin lehen bezala eta etorkizunean bezala. Orduan, ba, bueno, egia da, azken fase honetan ja gaudela, ba, bueno, bizitza normala egiten, ez? Ba, berriro hasi gara, claro, lan hautsi genuen, ba, bueno, hasi gara berriro lanean, sorte eduki dugu, ba, bueno, topatu dugula lana berriro. Eta bueno, ba, egia da, momentu honetan agian egunero ez daukagula buruan hori, ez? Azkenan ja daukazu rutina bat berriro eginda, zeia lau urte pasa dira atxiloketatik. Baina, bueno, bai egia dela, ba, hori, lanera joan behar zara Ipar Euskal Herrira, adibidez, eta klak, hor sartzen zaizu, ez? Ostia, eskatu behar duzu baimena, Auzitegi Nazionalean, igual erantzuten dizute igual ez, eta bueno, ba, gertatu izan den bezala, ez? Ba, kontrol edo egoera ezberdinetan, ba, ostia, ba, daukazu presio extra hori, de, ba, bueno, galditzen zaituzte, eta bakarri ja, txekeatzeko, zure baldintzapeko askatasun hori dagoela en orden, digamos, ba, bueno, egon bat zara hor, ez, ba, hor du bete, poliziarekin. Eta, bueno, ba, baldintzatzen du, bai, baldintzatzen du, baina, bueno, egia da ere, azken fase honetan, ba, bueno, ja gaudela un poco, pues, bea, etortxa datorrena, eta aurre egingo diogu, lehen pentsatuta geneukan bezala, aurre egingo diogu, eta listo, ez? Aipatu duzu kontroletan zer gertatzen den, kontroletan gertatzen dena eta gertatzen ez dena ere, ez? Ze nolabaiteko gerra zikin atal bat ere egokitu zaizu, baldintzapeko askatasun garai honetan kontrol baten ondorioz, ez? Ez soilik zuri, baizik eta zuri inguruan dagoen jende askori, ezta? Azalduko digu zapurtxu bat zer gertatu zen. Bai, hori, ba, hori salatu genuen bezala, ba, bueno, kontrol baldean gelditu gintuen Guardia Zibilak, ba, duela, bueno, ez dakizen bat hilabete ja,
eta bueno, ba hasieran, ez, kontrol normala zirudiena, pues bueno, pues joan ginen ikusten nola, ez, aldatzen zen pelikula. Hor ba bueno, gainera Aitorrekin ere nengoen, kontrol horretan. Ba ni, bueno, eta beste bi pertsonarekin, ba hor atera zituzten DNI-ak eta ba bueno, ikusi genuen DNI-ak txekeatu zituztenean, ba bueno, ja aldatu zela beraien jarrera, aurpegia eta dena, ez? Hor gogoratzen dut Kriston Euri Zaparra dari zuela, egon gen blai eginda, ba goitik bera. Eta bueno, hasiera batean izan zen pixka bat arraroa, hor geunden, ez ziguten ezer esaten, baina geunden hor aparte, eta ikusten genituen ere pikoletoak, ba, nola zeuden zerbaiten zai. Eta guk ez genekien zer gertatzen zen, ez? Orduan, ba, bueno, handik ordu erdira edo, agertu ziren pare bat kotxe, kamuflatu, guztiak, ze, barruko guztiak aurkoi gaztalita, kales jantxita, eta hor ulertu genuen, ba, zeren zai zeuden, ez? Bueno, gila da hor, justu ikusti genituenean, ba, bueno, esan genuela, ostia, ez dakigu zer gertatuko den, ez? Gainera genuen errepide kutre batean, hor, eta, bueno, ez zegoen, ez, transitorik, euria, ez dakit zer, ba, bueno, ez genekien, zer gertatuko zen. Eta, bueno, egia da, zela egon, ba, bueno, bultxada kagaren bat egon zen, ba, baina, bueno, zen hortik pasa, ez? Violentzia fizikoari dago kionez. Baina, bai, ba, bueno, horre joan ziren galdekatzen, banan-banan, ez? Ba, bertan geunden guztiak. Eta, bueno, bakoitzari pizka bat esaten zioten bere, ez? Ziren galdera generikoak edo, ba, bueno, bakoitzari eman ziguten gure aletxoa, ez? Eta bueno, ba, nire kasuan konkretuki, ba bueno, baliatu nahi zuten nire egoera, ba bueno, informazioaren truke, ba esaten ziaten nire egoera aldatu alzela, ez? Ba bueno, nola ni Arabako gazte mugimenduaren inguruan, ba informazioa neukan eta han ibili naizela betidanik eta badakidala nola funtzionatzen duen. Eta bueno, ba beraiek horren inguruko informazioa nahi zutela, ez? Ba ber nori biltzen zen hortik eta ze gauza egiten ziren eta zerez eta guzti hori. Harley, ez, famatu hau. Ba esaten zidan, nik informazioa pasatzen baldin manion, ba bueno, berak zerbait egin alzuela nire egoerarekiko, ez? Bueno, nik esan nion, ez, ba, gero soy un chivato, ez, eta, bueno, pues, topatu alzuela beste norbait, nahi bazuen, baina ez niola zer esango. Eta, bueno, hor bertan esan zidan, ba hori, ez, lasai, bi astetara kontaktatuko duzurekin, galder, egon lasai, ze, badakit non bizi zaren, badakit zein den zure, ez, ingurua eta telefonoa, eta egon lasai, ze, hitz egingo dugu berriro. Eta bueno, egia da, ba bueno, kotxera sartu ginen, uste dut egon ginela bi ordu eta piko hor kontrolean. Eta bueno, ba denetarik bota zuten, ez? Beste bati ba bueno, erakundeak egin duen mina herri honetan eta guk ardura daukagula eta ardura daukagula, ez? Ba garai berri honetan, ba berriro ez errepikatzeko, ba bueno, holako historiekin egon ziren, ez? Eta bueno, hor geratu zen, kotxera sartu ginen eta ba bueno, hor komentatu genuen, ez? Ostia, ba niri hau esan dit eta kotxeko beste bati ere eskaintza egin zion, ez? Ez da publikoa egin, baina bueno, eskaintza egin zion be bai. Eta bueno, hor geratu zen eta esan genuen, bueno, a ver, sin más, pues dira pikoletoak, egia da oso arraroa izan dela kontrola. Baina, bueno, mehatxatzen gintuzten, ez, gure egoerarekin, ba, bueno, poste, igual tenemos que ir a Valladolid a pasar el fin de semana, no, al cuartelillo. Baina, bueno, ez genekien, pues, joango ginen, ez, orduan, ba, bueno, gonien nahiko guere tentuz pizka bat, eta kotxera sartu ginenan ja alde egiteko, ba, bueno, komentatu genuen gure artean, ez, haberse, ba, bueno, komentatu genuen pizka bat, eta, ba, bueno, geratu ginen, en el, bueno, ba, hor geratuko da. Ez? Osa, ez genuen uste, ez, segidarik izango zuenik. Eta gogoratzen dut hori, handik bi astetara, klabau,
Ba hori, nengoen lanean etxean, desbrozadorarekin, eta bueno, hartu nuen mobila ordua begiratzeko, eta ba nuen dei galdu bat. Eta justo berriro zegoen deika, telefono berdina. Eta hori, telefono hartu, bai, eta han entzun nuen, ez, osea, vamos, ezagutu nuen por completo, ez, eta Galder, que soy Harley, ¿qué tal estás? No sé qué. Eta hostia, ba, entzun nuenean, ez, telefona eskegi, gogoratzen du gainera bakarrik nengoela etxean, ez, eta hostia, toki guztietara begira, uste nuen hortik ibiliko zela, ez, sasikumea. Eta bueno, pues gogoratzen du txin dituen tresna guztiak eta jaitsi nintzen herrira, vamos, nengoen bezala, ez? Eta egon zen goiz osoa deika, eta bueno, azkenean mezu bat bidali zidan, ba hori esan ez, que bueno, que quería contactar conmigo, que tenía una oferta importante para hacerme, no sé, no sé cuántos. Eta bueno, pues hor abokatuekin hitz egin genuen, jarri genuen salaketa eta bueno, uste genuen ere hor geratuko zela. Baina bueno, bai handik aste betera edo bueno, egun batzuetara, ba bueno, jaso nuen lanean nengoen bebai, baina bueno, nire lanean nengoen bebai eta lagun batek deitu ninduen, Sarai, hauen agertu zena ere salaketa egin zuena, deitu ninduen. Oso urduri, Galder, non zaude, e, bueno, lanean nago, uste dut Iruña nengoela, lanean nago, zer gertatzen da. Eta, que hay un tal Kenner que me está preguntando a ver dónde estás tú, que a ver si estoy contigo, que a ver, bueno, que a ver cómo puede contactar contigo, y todo el rato haciendo preguntas de ti. Eta, ba, baina, kene, baina hori ze, eta esan zian, bale, nik uste dut izango dela Harley tipo hori, edo... Eta, bueno, pues, berriro era abokatuekin, eta, bueno, logikoki, ez zuten egin, ez, nirekin harremantzeko, baizik, eta, bueno, ba, horrelako gauzekin eragiten dizutena da, ba, bueno, ez bakarrik, ze, bueno, zuk egiten dituzun ekintzen ondorioa jasotzeko pres zaude, ez? Edo zerbait egiten duzunean ondorioak izan aldituena, pues asumitzen duzu, ez? Baina, bueno, beraiek ematen diote beste buelta bat horri eta eragiten dizute albokalte horren errua zurea izango balitz bezala, ez? Da, bueno, nola zuke egiten duzun gauza bat, baina zure gertukoei ere eragiten diote zuzenean. Ez bakarrik zure bitartez, ez, edo zu bizi duzun egoera baten bitartez, baizik eta, ba, bueno, zuzenean, ez. Eta kasu honetan, Sarairen gana joan, bueno, deika egon ziren egun batean, eta beste egun batean, ba, bueno, etxera sartu ziren, eta egun horretan bertan ere, etxean sartu ondoren, ba, bueno, ikusi zuela etxea, ba, bueno, gauzak toki saldatuta eta bar. Ba, arratxa, bueno, uste duten momentu horretan aurretik edo ondoren edo ez dugu horatzen oso ondorain, baina bueno, jarri zioten bueno, margoketak kotxean, kaizo edo, bueno, oli edo hola edo zarezak izan, ez, ba, bizka kukua egiteko. Ba, normalean edo beste kasu batzuetan ere salatu izan dudanean, ez, ba, jarraipenak edo olako konturen bat, ba, bai, era bat eteten dela, ez? Salaketa sartzen duzun momentu horretatik eta egia da eraginkorra dela, ez? Eta bueno, ere aprobetxatu nahiko nuke, ba horrelako kasua jasaten dituzten gazteei, ba esateko benetan eraginkorra dela eta benetan pena merezi duela, ez? Ba, holako salaketak egitea, ez isilik geratzea, baizik eta ba bueno, naiz eta saia izan daiteken, ez? Ba, bueno, zure aurpegia gertuko delako berriro eta bueno, pues ez da oso erosoa, ez da. Baina bueno, bai, ba egin beharra dela, ze bestela, ba bueno, beraiek ere ikusten duten ikuste zure ahultasun puntu hori eta ba bueno, pues horretarako lan egiten dute ere, ez? Ba, zure puntu debil horiek, ez? Ikusten eta hor ba bueno, eragiten. Ez dugu aipatu lehen, baina agiri interesgarria da zera zure epaiketari buruz hitz egitea, ez? Zer leporatu zizuten eta nola ikusi zenuen epaiketa bera, ze sentsazioarekin bukatu duzun
Bueno, lehen fase hori, ez? Pentsatele egitera arte, zer sartu dizuten eta ze proba zeuden, eta, bueno, zuk zer zein den zure iritzia horren inguruan. Bai, ba, guri, bueno, leporatzen digutena da, bueno, arma eta lehergaien gordailu bat izatea, ba, ortopatu zuten zelai batean, eta ba, bueno, berez esaten dute material horrekin ba, hainbat ekintza o kale borroka ekintza egin zirela, ez, Kutxabanken privatizazioaren harira. Hor, bueno, frogetan, beraiek aurkeztu zituzten frogetan, ba, bueno, hor zeuden, Aitor eta Bion, ba, bueno, atz marka eta ADN frogaz berdinak. Baina, bueno, gu ez gara enbeste horretan sartzen, ez? Osa, gu, ba, bueno, badakigu nora joaten garen, bagenekien, ba, bueno, ADN froga horiek egon daitezke edo ez, eta atz marka horiek egon daitezke edo ez. Osa, nire txako ez da determinantea dena, ez? Determinantea da, zen momentutan egiten duten hori, zel bururekin egiten duten hori, eta guzti horren atxean zer montatzen duten, ez? Eta bueno, uste duguna da, ba, bueno, nahi izan zutela, bai, duela ez dakizen bat urte, hortik zebilen mamu bat, ba, berriz ere, ba, mai gainean jartzea, zela kale borrokarena, edo bueno, beraiek deitzen dioten ba, ekimen mota hori, ez? Zergatik, ba, oso argi dago, ez? Bizitzen ari gara momentu honetan, ba, lehen esan duan bezala, ez? Ba, bizi baldintzen eta lan baldintzen prekarizazio oso basati bat, ez? Krisi berri bat aurrean gaude, eta pues bueno, badakigun hor ordainduko duen, ez? Langileok ordainduko dugu berriz ere guzti hau. Horren aurrean, ba bueno, egon den mekanismo eraginkorrena gauzak aldatzeko, ez? Eraldaketa sozialerako eta ba bueno, langileriaren ez? Ba, eskubideen konkista pausos pauso joateko, ba, formula beti izan da berdina, ez? Izan da antolakuntza eta borroka. Borroka, ba, zentzu ezberdinetan. Ba, bueno, batzuei agian esaio gustatuko ba, ez? Tubacexen egin izan dituzten barrikada ezberdinak, eta beste batzuei ba, esaio gustatuko ba, beste motatako ekimenen bat, ez? Baina, bueno, uste dut hori ez dela determinantea, baizik eta ez, esan duana, zergatik egiten duzun eta ze kontestutan egiten duzun, ez? Zergatik, oza, berrogeita, egun da ez dakitzen bat kaleratzen aurrean lantegiaren sarrera Susko barrikada batekin iztea violentzia da? Ba, bueno, hor bakoitzak ez, aterako ditu bere ondorioak edo bere zerak. Orduan, ba, bueno, gu pizka bat orko katzen gara, badakigu zer datorren eta badakigu zen motatako erantzunak egon daitezken. Zuk ezin ez diozu esan, kalean geratuko den, ez dakizen bat familiari, ba, bueno, ez bete behar duela ez, papertxo bat, eskatuz mesedez ez, kalera txoiek ez emateko, ez? Ba, bueno, pues badakigu historian zehar nola lortu izan diren eskubideak eta zergatik ditugun eskubide eta zeren bitartez ditugun eskubide hauek ere gaur egun batez ere Euskal Herrian agian, ez? Orduan, ba, bueno, gu hor kokatzen gara eta badakigu ba, hori kokatu duguna izan dutela ba, berriz ere mai gainean usteko, bueno, hau ez da gatazka armatu baten tresna bat, baizik eta orain ikusten ari dena, ez? Ba, bueno, nahiz eta erakunde armatu bat ez existitu, edozein astakeria neoliberalaren aurrean ematen duzun erantzun guztia terrorismoa edo violentzia edo dako zerbait katalogatuko dute, ez? Berdin da, eta egon edo ez egon, oza, ikusten ari gara, ez? Orduan, ba, bueno, epaiketa, ba, hortik aurrerako guztia, ba, zirkua da, ez? Oza, bueno, esan aldizute, uste dut frogei eskaini ziotela, ba, kasu horretako frogei, ba, ez dakitzen bat denbora, ba, ez dakitzen bat minutu, ez?
eta bi eguneko epaiketa bat izan zen, bueno, Aitorren militantzia, nire militantzia, Ezker Abertzalea gora, Ezker Abertzalea bera, eta gora, eta bera, ez? Orduan, bueno, pues, ez duzu ezer espero Madrilen, ez? Baizik eta, bueno, alik eta lasterren horti joatea, eta albaldin bada, espetxera orde, eskalera, ez? Orduan, bueno, horrelakoa, ez, irudikatzen dugu pizka bat. Bueno, horrek ere, Amurrion badaude bestelako talde politikoak, nolabait deitzearen Ezker Abertzalearekiko disidenteak direnak, baina oraindik ere Ezker Abertzalea bada hegemonikoa gazte mugimenduan ere, eta horrek izan du isla adibidez Unai Isasiren atxiloketan, duela hilabete gutxi. Orduan galdera da, erreferentzialtasunak erakartzen du errepresioa edo errepresioak sortzen du erreferentzia? Ez dakit referentzialtasuna denitza edo igual agian referentzialtasunak kasu honetan agian, eman dezake baleia bat dela edo dena erakoa, ez? Ni ez naiz hartuko, bakoitzak badituen proiektuen inguruan edo, helburuen inguruan. Uste dudana da, bakoitzak hartzen dituen etxaiaren araberako, osea, etxaia bezain handia dela, ez? Hor dago, ez, esaldi historiko bat hori esaten duena. Uste dut, kasu honetan GKS, ez, edo, disidentzia, edo, ditxagatik zerbait, baina, GKS edo inguru horrek, gure eskualdean, ez da referentzia altasunik ez daukanik, baizik eta, agian praktika politikoa murritza izan dela, agian, etorkizun batean handiagoa izango da, eta, hori egiten duten lanaren araberakoa izango da. Baina uste dut errepresioak ez duela begiratzen. Begiratzen du, ez? Nori eman mina eta errepresio kolpe bakoitzak zer eragiten duen, ez bakarrik zuri baizik eta, ez? Tableroan dauden eragile guztiei. Baina uste dut antolatzen eta kalean eraldaketa sozialaren edo iraultzaren bide horretan aurrera pausoak ematen dituen guztia kolpatuko dituela, alde modu batean edo bestean, ez? Horrekin ez dut esan nahi, Amurrioko kasuan kolpatu gaituztela sekulako iraultza bat egiten ari garelako, ez? Osea, bakoitzak badaki, gutxo gora bera zein den bere jardun politikoa eta bar. Uste dudana da, gure kasuan nik ernaiko gazteak herriko esparru pila batetan ikusten ditut eta borroka sozial pila batetan ikusten ditut, ez? Eta nik uste dut hori dela, ez? Eraldaketa sozialaren eta iraultzaren bidean topatuko duzuna, ez? GKS eta inguru honek planteatzen duena, teorikoki, naiz eta distantziak eduki, errealitatean ez diot zera praktiko bat ikusten, nik ez ditut kaleak zutan ikusten, ez dut kriston, langile mugimendu antolatu bat ikusten, incluso konkretuki eskualde honetan ikusi dugu nola Tubacexeko gatazkaren arira Sosaiaraldeak planteatu zuenean eskualdeko paro hori zeinak milaka langile atera zituen kalera eskualdearen defentsan nola GKS-ren buruzagietako batek esan zuen paroa ondo onzela baina komunismoaren etiketapean edo bide horrenpean ez baldin badago ez duela ezertarako balio, ez? Uste dut bizi garela garai batetan oso erraza dena, ez? Sare sozialetatik politika egitea, ez? Eta
gure aldea, eta bueno, eta nik hitz egiten dut, ez, gure eskualdeari buruz eta nik ikusten duanari buruz, ba bueno, uste dut hori dela, ez? Ba sare sozialetatik aparte be bai, ba jarduna dagoela eta realitatea dagoela, eta realitatea oso gordina da, eta realitatea ez da zuk teorian buruan daukasun esto ideala, ez? Eta ez dut esan nahi utopikoa edo, ez? Izan beharaz garenik. De hecho, horrek ematen dizu, ez? Ba, energia. Baina, bueno, esan nahi duena da, gero, ez duela zertarako balio, ba, kriston teoria irautzaia izateak, gero praktikan ez baldin baduzu materializatzen, ez? Eta are gehiago, praktikan mugimendu edo esparru sozial ezberdinetan dagoen jende guztia begiratzen badiozu ez dakit, lepotik gora, ez? Ba, zu asko zirautxariagoa zarelako edo dena delakoa. Eta bueno, agian honen ondorien egingo diate tuitari, ez? Oso luze bat, baina bueno, uste dut ere, noizean behin ba, bueno, beste iritsi batzuk ere entzun behar dituztela, ez daudelako ohituta, ez? Eta bai agian ezkera abertzaleko kideok, ez? Ohituta gaudela edozer astakeri entzutera beraien partetik, baina, bueno, noizean behin ere, ba bueno, uste dut ere entzun beharko dutela, eta askotan entzun izan dudan bezala, eta sinesten dudan bezala, uste dut denborak bakoitza jarriko duela bere tokian, ez? Tubaceseko ataskagatik sortu den giro, ez, eskualde giro honetatik dator pixka bat mai ingurua. Ideia da, ba bueno, bai batez ere bizitzen ari garenatik aurrera begirako erronkak edo gako nagusiak, ba guztion artean aipatu duzu. Errepresioak bilatzen dituen gauzen artean, badagoela ere jendea nolabait eserezean ustea, baina zure kasuan, kartzelatik atera, eta nahiz eta, bueno, epaiketaren zain geratu, herri mugimenduan eta hainbat kontutan parte hartu duzu bitartean, ez? Ez dakite zerbait aipatu nahi duzun honen inguruan, ze, bueno, eskualdeko gatazketatik atere ez zara egon. Bai, a ber, nik oso argi neukan, ez? Eta oso argi izaten jarraitzen dut, ba, ez dudala, oza, nire militantziarekin jarraituko dudala, ez? Eta, bueno, pues, duela urte batzuk ere, asumitzen zen duen bezala, ez? Ba, ondorio batzuk jasan altzen dituela, ba, bueno, pues, ondorioa jasan ditugu, eta nik bezala, ez? Ba, milaka euskal herritarrek, eta hala ere ba jarraitzen dugu militatzen, zergatik ba bueno, konbentzituta gaudelako gure proiektuan eta bueno, argi dago ni espetxera beste milaka euskal herritar bezala joan naizela nire militantzia politikoagatik eta nire proiektu politiko edo bueno, Euskal Herriaren proiektu politiko edo Euskal Herriaren proiektu politiko hori defendatu eta aurrera eramateagatik, ez? Orduan ba bueno, nire txako esen logikoa izango, ez, ba, horrelako dakizunean ze ondorio izan dituen herri honetan, eta inkluso lasgarrienak ez direla izan, ez, nik bizi izan dituan urte horietakoak, baina, bueno, ala ere jarraitzen dugu aurrera, ba, bueno, ez daukalako zentsurik horrelako ondorio bat jasaten duzunean, zure militantzia deusestatzea, ez. Inkluso, espetxean zaudenean militantzia esparru berri bat da, ez? Be bai, ez zaude espetxean ohean botata eta zeruari begira, ez? Osa, jarraitzen duzu, kontaktuan zure herriko jendearekin, ea nola dagoen herria, ea nola dagoen eskualdea, eta ekarpena egiten duzu be bai, alduzun neurrian. Orduan, hortik ateratzen zarenean be bai, ba bueno, ni herrira etorri nintzen eta ba bueno, pues tokatu izan den fase honetan, ba ikusi dugu nola eskualdearen egoera sozioekonomikoa ba asko gaiztotu den, ez? Ba bueno, enpresa itxieraren bat eta batez ere lan baldintzen eta bizi baldintzen prekarizazio oso basati bat, ez? Doldarraldi berri bat
zera torri dela eskualdera, orduan, ba, bueno, lehen egin izan dugun bezala, eta aurrerantzean ere egin dugun bezala, ba, jarraituko dugu ba, gure herrian eta gure eskualdean duintasunez bizitzeko, lan egiteko eta ikasteko borroka horretan, eta gure borroka horretan edo ekarpen horretan, pos, gure satia ematen. Ez ara egongo, eta ba, bueno, pues, egon izan naiz, orain arte, eta jarraituko dute egoten, ez? Eta ba, espetxera sartzen ba naiz berriro, ba, ateratxerakoan ba, jarraituko dut, ez? Osa, ez da, ezer berririk. Egia da, ba, bueno, kasu askotan, eta segun eta ze esperientzia egon den euki izan duen pertsonaren batek errepresioarekin, ba, eragin izango zuela, ez, ba, militantzia tetea, eta logikoa da, ez, eta horretara bideratuta dago errepresioa, baina, bueno, nire kasuan uste dut, ba, ba, bueno, momentuz ez dutela lortu, eta oso zaila ikusten du lortuko dutena, ez. Eta, bueno, esan nahi nuena zen, ba, bueno, ez hau dela, ba, agian toki berdinean, ez? Igual lehen, baldin basun den da lehen lerroan, ez? Orain ezin zara egon, ba, bueno, baldin txapeko askatasun horretan zaudelako, eta, ba, bueno, ikusi izan dut ere, ez? Batu batzeko lehenengo piketeetan, ba, nola zipaioek, beraien artean, ez? Begiratu, seinalatu, roio, abitu, hor dago hau, ez? Ba, bueno, pues, saiatzen zara, ez? Beste distantzia batekin hartzen, baina baina, bueno, hor egoten, eta jakinda ere, naiz eta hirugarren, laugarren lerro batean egon, pues, zergatik ez zaizu tokatuko, zuri, ez? Ba, beste batzuei tokatu izan zaien bezala, ez? Auziperatuta dauden beste gazte batzuei tokatu zaien bezala, ba, edo zein izan ziteken. Orduan, ba, bueno, uste dut errepresioak, ba, bueno, askotan ez dituela bere helburu guztiak betetzen. Batzuk beti betetzen ditu, ez dela zure bizitza baldintzatzea. Baina, bueno, garrantzitsuena eta, bueno, ez du pertsonaletik haratago, ba, ba, bueno, zerbait ardura kolektibo edo proiektu kolektibo bat badago, eta horrek, ba, bueno, indarra ematen dizu, ba, ondorio hien aurrean, ba, jarraitzeko aurrera egiteko, eta geroz eta konbentzituago gainera.